lehenagoko bataioa nolakoak izaten ziren? Oso politek. Noiz izaten zen bataioa? Jaio eta, umen jaio eta? Jaio eta biramonen. Oa emerrez, 3 hileten muro igual. Da, uste beten muro igual. Eta non jaten zen bataiora? Ateutxe ematxe eta umeko eskorreitenak. Denak, botzen bezioan diru. Eta diru otezkio, pozek, anibide azterreka, harrapa dutzik hausten. Horri nola izan zaila? Zimetxorio alakoa daure gaina eta aixibiltzen behize. Nola behitzen zitzaion horri, botatze horri? Purruskean bota. Amaten zunpoltzan da, purruskean bota. Hemen amantzitun beltzeak, hor amantzitun txurik, eta bitetek nazteko, bat emendek eta beste urte bota. Eta hori atautxik botatzen zuen? Bai, atautxik. Eta botatzen ez baldin bazuen? Atautxik puskinero, poco dinero! Bete hortan, erdaz bete. Atautxik puskinero, poco dinero! Ze gauze.